Eu genberez naiz eta Aizkaneko bateria naiz. Ni Aritzgoiko etxea naiz eta bajua jotzen dut Aizkanean. Ni Gaizka naiz eta Aizkaneko gitarra eta hautsak ditut. Gaurko soinu eta doinu saioan Urdiainera etorriga Aizkan taldeko kidekin elkartzeko. 2021 ingurun hasi ziren elkartzen eta rock musikan barrenen Stonerra da beraien estiloa. Noiz eta nola sortu zen taldea? Ba, Gaizkatani elkartzen hasi ginen, pandemia aurretik pizkatxuet, 2020-en. Ta jo, esketzen genuen bersi batzuk intola gaztetxien, Urdingo gaztetxien. Eta jo, ba, pandemia pasazanien konfinamendu eta guztioi, eukenekin biltzen hasi ginen, eta horriak pues, bersi batzuk jotzen eta kanteita propio batzuk jotzen saietzen, ba, lehenbizu kontzertuko eman gendu zen. Eta joia, ba, hortik urte batea ja, lemizko diskoa, lemizko aldiz zapaldu genduen estudioa. Eta ze helburukin sortu zinuen taldea? Bazekoen helburu konkretu bat edo? Ba, perez, helburua ezken euken argi, ez? Hasi ginen gustatzen zitzaigolako, Aritz eta biok elkartu ginen, Aritzek bazituen gogoak, eta gero eukenekin hasi ginen, baino begia esan, orain hola helburu zehatzik ez genuen. Eta taldekoak hiruek zatea, ezta? Taldea da zuek hiruek eta ez da beste taldekiderik. Bai, hori. Hiru. Eta ze adin tarte duzu gutxiora bera? Ba, nik 24 eta Ebeik 22. Eta esango zenuke baduzula filosofi konkretu bat, ez dakit, kontzertu bat ematea egotentzatenen edo ensaiatzea etortentzatenen. Badao zerbait la zuen funtzionatzeko modu edena. Puf, pues es, o sea, gu ensaiotan patentu ze izaten da nahiko zaila elkartzea porque nik ikaste du kanpo, ez dakiz zer eta horrela eta ensaioak egiten ditugu pixkat, pues aldugunean, porque hirurok egiten dugu lan ere zerbitzari moduan, orduan asteburuak ere dauzkagu okupatutak
eta ensaioak izaten dira, pues geldaitzen gera ordu honetan eta ensaiatzen dugu, hau, ez dugu planifikatzen inoiz, ez dugu gauza, osea, aldi gutxitan esan dugu ensaioa erabili behar dugu, hau egiteko aldi gutxitan egin dugu hori. Izan da gehiago elkartu eta ensaiatu eta ja sta. Eta lehenbiziko EPE hartan zenbat kantatea zen zuzean? Lehendabiziko EPEan atera genituen 5 kanta. 5 abesti eta gutxira bera ze estilo edo ze, eta ze kontatzen duzu EPE hortan? Ba, lehenbiziko EPEo izan zen gutako pixkat, bueno, sekula ez da espitzen bakoitzak bilatzia be soinua o be dena delakoa. Beha, izan zen, pues, oso argi izan beste jo nahi genduen, ozez zen nahi genduen, ba, Fatia Studioa eta pixkat izan zen ikasketa modukoa eta pues, horreti disko basente ez duka batasun asko kandita da bestiekin da pixkat, pues, elkartzia hemen irurok eta Fatia sortzen zora martxe eta pues, aurreri zipe sortze eta goia ikusko genduen. Eta bueno, pues, guai, igual bigarren disko nahi bai aukala pixkat igual ari bat, bigarren lehenizko diskorrek ez dukana. Eta ze estilota zoazte pixkanaka, bueno, azken lagu dena prozesua da, bide bat da, eta bigarren lan hau ze estilotakoa dela esango zinukea. Ba... Ez da galdera erresa izan. Ez, bat ez, bat ez. Bia, ba, asko, ez da egite, ingen duen elkarrizketa bat aurreko gunien, eta esaten zen elkarrizketa zaile, konto stonerran bueltan ibilitekela, rock stonerran bueltan, bai, esan ez du, ez da sekula argitu duen zerbait. Baki rocka egiten dula, eta rocka guztan zegula, bia, hortik aurria ez gara gai, etiketa gai jartzeko. Eta ze diferentzi sumatzen duzu lehenbiziko lan hartatik, azkenen esperientzia eta dena pixkanaka ez, ikastengoa zen honekin, ze diferentzi dago? Jo, ba, nik uste salto handia eman dugula, bai Aritzek eta aukenek eta nik ere, bai, ze Aritzek esan duen bezala, lehenengo lana niretzako izan zen, como proiektu zero edo, ez dakit, proba moduko bat. Eta lehenengo diska honekin, bai garela gu. Ez gara izango, ez dakit, nahiko genuken hori, baina, bueno, gutxienez ideiak eta sartu ditugu, eta ba, estudioan grabatzen eta denboraz, hobi bilgara, eukenek ere bai, ez dakit, gehiu ematen dio bateriari, edo ez dakit nola, non esplikatu, eta hautsetan eta baitare, orduan, bai, aldaketa somatu dugu. Eta konposatzeko garaien, ensaio lokalen sortzen dira bestik, edo badago bat ematik txeko lanak egin da etortzen dena? Ba, berez, konposatzeko, nire kasuan gustatzen zait, etxean, bakarrik, o lokalean hemen etorri, volumena tope jarri, eta ateratzen joan. Eta gero... irun artean, bai da, hasi eta Aritzek baitare bakarri dut rifa hau, ekartzi zu rifa, hola erdi, hoi da, eta esateizu ben, agoazen egitera zerbait, eta hola ibiltzen gara, letraetan ere Aritz hasi da orain letrai buelta gehiago ematen, eukenek ere bere ideak sartzeitu, ez dakit intronekin hasi, o lo que sea, eta hola xe. Horren, etxeko lanak gero ensaio lokalen fintzen die eta joaten die hartzen, ez, energia. Bai, hori da, bai, guztu ez, no? Eta letrak idazten ditu nahi, zein da horren, Aritz esan duz da? Letrak norek idazten ditu, biok? Aritzek eta Gaizkak. Ni naiz nulo, letrak idazteko, nik iten dut bataia jo eta nahiko daukadea. Horren, galdera hon badaukezutzako, ze kontatzen duzu zuen letratan? Puf, pues... Ez dakit, azkeneko diskau bai izan dela kritika sozial bat, hitz egiten dugula politikaz, maitasunaz ere bai, eta ez dakit, ose, justo abesti bakoitzak hitz egiten du gauza desberdin batetaz, baina hau kontatuko dute hau eta hauek, porque beraiek hitz idatzi dute, así que... Ba, ne ustez, azkeneko diskako kantaitak, ba... Ba, bade pare bat izaten denak pixkate, boi, pues, gaio emozionaletik eta web, igual, esperientzia propiotatik. Eta, beha, gio pixkat, bade, pues, oi, eukenek esan demekela, ba, politikai buruzko kandaita matu beste. Eta, pues, kritika batzu, ba, arremantzeko modua itola, eta pixkat, hoi saetua, pixka denetan izartzen. Eta, hoi, ba, azkenien, esan nahi duen guztian reflejo dela. Zehazki gai bat izan, be, orokorrien. Eta momentu honetan, abesti guztik zuenak die edo versio bat sartzen duzu ere bai?
Ba, diskoen zena dizu? Zuzenekotan, oain jotzen dikuzuen kontzertutan. Ba, berez, ditxo ordo listia. Ba, jotzen duen kantaita guztiek, kasi guztiek guri edia, eta bersio bat jotzen du. Ba, ia da, gaio prepatzia guztetuko laiko gukela, baten bato gaiola pixkat joku gaio emateko zuzenekotako. Bea, bueno, pues eukenek esan den bekela, ba, elkartzeko nahiko landuku, eta nahiko landuku gure kondo jotzen gainea prepatzeko estienak, orduen, ba, boletxe. Eta entzulek, badau kanta motan bat gehiago erantzuten dona, nahiago dona, ez dakit, kainoregoa delako, dantzagarrigoa delako. Entzulek, ba, eske ez dara ez ditugu entzule asko, no? Orain Spotify ez dakit nola ibiliko den, baino, eske nizuk esango. Ze, hola, sortu dugun etxik izan zuen pixkat, ez zuen izan boomik, baina, bueno, hola gehien entzun dena eta lehenengoa izan zelako, baina bestela, ez dakit. Eta zuzenekotan, igual badago baten bat entzulek errexago erantzuten dona, edo? Ba, zuzenekotan, eske, igual gaude, ze orain hasi gara lehenengo diska prestatzen, eta ba, hemendik hilabete batutzara esango nizuke, baina ez dakit, zauriekin dantzan edo hola zuzenekoan gehien prestatu duguna, no? Bueno, gauza dare bai, hemen sakanan gala nahiko, ez dakit nola esan, como ez dakit lotxatiak ogan ez dukagula grazia handik, orduen, kontzertutan iten da, daitzen diaguna el Zirkulo de la Muerte, eta erdi guztia do utxik, eta gio jendia, pues, hola, giatu bakarrik aitzen, eta ikusten, ez da mugitzen hilu ere, orduen ez dakizu ze sentitzen den publikuek. Eta askotan, bueno, hori gehien bat gertatzen da, justo gure herriko jendearekin, porque hemendik ateratzen zarenean, bai ikusten zu jendea disfrutatzen, ez dakizer, no seke, eta gero etortzen zara nutza, jotzen duzu sakanan, eta esan duzu, ez dakik gustatu zaien, o ez, o... Ba, ez da zea egoera erres izatean interpretatzeko gilosan. Ez, bastante zaila bai. Jartzen dugu bastante zaila. Orduan, hemendiken gonbidapen bat, sakanatar guztiri lotxapiskoa atken dut, eta... Lo que es urdiain derrei bai. Eta, kanpora jontzate jotzea, non jo duzu gutxera bera oin arte, Nafarroan, Euskal Herritikean? Bai, Nafarroan hemen sakanati jo dugu pare bat okitan, gero ere bai... Jodu Iruñan, Aintzina tabernan, orain dela gutxi egon ginen Markina Ximeinen ere, Gasteizen, Parral tabernan, ez dakit nun gaio jodun. Ah, bueno, Lekunberrin jo genuen, goi dela urte pare bat, uste dela. Eta gutxi gaio, no? Gerrutina fangana, Markina. Bai.
Eta zer motibatzen zaitue azkenen esaten duna, ez? Bai da denbora gestionatzeko lan bat talde bat edukitzea, ez? Inbertsio dirun inbertsio bat, inbertsio handi bada talde bat edukitzea eta zer motibatzen zaitue elkartzeko eta konposatzen segitzeko. Ba, ne ustez, gustatzen zaigulako egitea eta musika azali gela, musika egiten dula eta musika egiteko gogo edo grina dukula. Azken finean. Ta ne ustez gu dukun gauza positiboa da, gutxinez nahizta izan, dukatzigun ezintasunak tola elkartzeko, nola oala beti despeitzen dula elkartzen, eta despeitzen dutula gauza kaurriatatzen, urten, horretan notatzen dela, gogo bat badola. Azken finien. Eta eszena nola ikusten duzu, gaur egun kontzertu pili bat ikendi Euskal Herrin, ezin da san ez dienik asko ite, baina bai igual tendentzia dela musika ligerogoa edo ikia gaur egun, ez? Eta ideala eszenario gehiago hartzen talde ligeroak, talde suabegoak, eta igual stonerra edo roka aida pixkoat ez eszenarioa galtzen, nola ikusten duzu, ez da gizakan aldeen, Naparroan? Egesan guztiz iritzi subjetiboa da, ebea, egia da ikusten dula kontzertuek, guai, diskoa eta dula eta kontzertu elotzen nahi gana honetan, saiatzen gala tokita guko txegiten eta ia elotzen duen kontzertuek, eta egia da zaila dela, talde txiki izan eta egiten duen estilo egin da, jendeik eskertzen dago, ja ez hau zenean musikia, o musikia dantzagarria dana, estilo aldetik, o zuzenien romeria estiloko taldeik. Eta hor den, bai ikusten duela guen guruen gubekelako talde batean dago, ez tolo hainbesteko ibiluideik. Baizik eta, igual, punkoi taldiek igual bai dukeela estena propio bat, eta bai, rekordi bat, eta arnazune batzuk, romeriek zesanik ez, eta bai ikusten duela, gue estiloa dela, esan duen mekela ez duk oso zen den estiloa, beha, gue estilen ez dukula oso, hola, ez dakit, random matatzen dian kontzertuek, eta listo, ez dola irizpide bat, rekorrido jakin bat. Eta esango zinuke da, zuen musika estiloa antzekoa behintzatik endon jende gehiago, edo, harremantzeko ze zaitasun ikustik ez dakit, asko da hon, gutxi da hon? Bueno, uste, hola, Euskal Herrien holako estiloa, ez da git, hola, abote prontotatzen zera rodeo, dena, ez da git, bai, holako talde ikusten tuba dela, eta jotzen daila eta ebiltzen diala. Beha, ez du partekatu bekin asko, rodeokin justu joven den printzan, eta gazte izan, gazetxin, beha, egia da, ez du lako inziditzen ebekin, beha, ikusten duba dola, eta haike asko mugitzen dira, orduen, horrek esan nahi dau, rekorri bat hola,
bestipe, pues, goindo hasi berri gat, igual rekordioi ez hautzeko duko goindo. Eta igual falta dena da saretzea, ez? Igual falta dena da elkartzea, bueno, pues, musika antzekoa ikenduen talde, edo zen aiot, oi musikan bai daon familioi, nola bait? Bai. Igual beste estilo batzuk ikenduenak, eta gaukar lan bat, ez? Familioi sortzen. Ebika nahitasun, betiko nahitasun nahi duke gukaztuko. Eta leialtasun. Ai, eta esango zen dukea badaukela bereizgarri konkretu bat zuen taldek, ez dakite instrumentu gatiken, sonioan gatiken, estetika gatik. Nik uste bereizgarri egiten gaituna dela pixkat, hola, esan dezagun musika, ba, zakarra ez tarezta, baino badela, barroka badela, eta gero kantatzerakoan, ba, justo nere ahotsa da, baina, bueno, pixkat hola lehuntzen duen musika dela, orduan melodikokita nik uste, eta gure ustez, kantatzeko erraza izaten dela. Nik uste hori dela gure, ez dakit fuertea esan, baino bai, badela desberintzen gaituena. Eta gero hirukote bat izateare bai izan ez, bere izan zailuen, bueno, gaur egun igual gutxiko, gero eta gutxio daun formatu bat da, eta hirukote batek fuerte sonatzen duen, ematen no amarla hundiela, ez? Hoi da. Bai, askotan, nik gogoratzen dut, bueno, justo berri txarrak entzun, lehen aldiz entzun nuenean, atortxun izan zela, eta hirukotea ikusi nuen, eta, ostra, flipatuta gelditu nintzen, ze, enekien hiru pertsonek horrelako soinu atera altzutenik, ez? Eta, ba, bai. Baina, bueno, gaur egun ere, nik uste hirukoteak ere ikusten direla, nahiko taldetan ikusitut, baita bire, abi taldean bi dira, eta ez dakit, igual formatua ja ez da horren berezia edo horren, baina bueno. Eta ze taldeen influentzik topatu itezke zuen musikan, hau da, ze musika itzen duzu hemendik? Bueno, pues, influentziak, pues esan digute askotan, bueno, esan digute ez, osea, influentzia handi bat izan da hirurentzako berri txarrak, Kuraia, Dut ere, gero ere bai etzein dugu kanpoko taldeak, direla pues, Red Hot Chili Peppers, Rage Against the Machine, takize gaio. Hombre, onenak esan dikazo, on guztik esan dikazo. Bai, ez que haitzen dugu pixkat horretatik eta influentzia, sortzeko kantuak izan dira bizkat, edaten dugu bizkat guztietatik eta gero egiten dugu gure movida, baina ez dakit zen gai osa, egia esan. Eta ensaiatzeko hemen arazorik eukidu zuen inoiz, esan duzu lehenu hasi zinetela hemen Urdiaingo gaztetxean ensaiatzen. Eta igual herri txikitan hainbeste pasatzen ezten edo hainbeste ez da on arazo bat da, baina bai hiritan, hiritara hurbildu nahi zenen, bai jendek esaten ditela hoi ez, ensaio lokal bat lortzeko garaien zailtasun asko dauela, edo diru asko batu behar dela, edo, bueno, ez daula eozinentzako moduko entzaio lokalik. Ez dakit Urdiainen, hoi, zen modu zera mandu zuen. Ez, Urdiainen, osea, hasi ginen gaztetxean, galdetu genuen gazte asanbladan, esan zeguten arazori gabe, eta gero ja, pues, pentsatu genuen, igual gaztetxean, ola, osea, ez den gurea eta den herriarena, pues, esan genuen, igual, bilatu erko egunela beste toki bat guretzako bakarrik, ez dakizer, eta zegoen hau, antroa deitzen dioguna, ospatzen ditugula hemen kintoak eta horrela, eta beste gainontzeko urte guztia egoten da itxik, osea itxita. Eta galdetu genion udalari, eta udalak esan zigun baietz, sartzeko, eta orduan sartu ginen, egin genuen, pues hori, akondizionatu pixka bat, jarri panelak ez dakiz zer, eta diru aldetik, pues ez dugu ez errez ordaintzen. Ez argirik, ez alkilerrik, ez urik, ez ezerrez, osea, gaude hemen por la cara, basicamente. Herri txikitako privilegioa hoxe da, eta aprobetsatu behar duzue. Eta hemendik aurrerako, baduzue epe motzera, epe luzera, erronkarik, ez dakit, abesti gehiago aterako dituzuen, edo... Ba, guetxertan, uste dut erronka dukuna dela albezen beste jotzia, azkenien hortako egiten duelako sortzen duen guztia, eta, ba, nesta disko ta dun ja gezkai hasia salsatzen kanteta berriekin, ba bueno, pues etorkizun gertukoen esango nike ba oi kontzertuek albez beste jotzia, aldun bezain beste mugitzea eta pues grabatzen segitzea, pixkanaka. Osea, ikasten segitzea. Azken honek hau ez da sekulada despitzen.
Eta talde bezala ametsi baduzu ez dakite, nonbait jotzea, lekun baten jotzea, Euskal Herritik ateratzea, ez da izan beharrik hemen estenari erraldoi bat, baina... Ez du, sekula, bera, pentsatu, ja, ne ustez, dano dukula, oh, musikan hiltzen dano dukula buruen jozia toki handi okotan, no ez, o... eta ez egite esaten zehatzik, zait. Nik ez beti, ni beti pentsatu da tortxu, ez da, ez dakit. Atortxu olako tokitan, o, ez dakit. Plan, ez dakit, kanpora, ez dakit, Europako edozein herrialdetara edo taldearekin joatea hor, ez dakit, kontzertu bat ematera izan, igual diru aldetik pixka gaizkiz, galtzen aterako ginateke, baino, ostra, ametsa bezala, gustatuko litzaidake. Eta atortxu batean jotzea baitare, o, jo kese, Madrilera joan eta sala batean jotzea, baino ez. Eta, bueno, ja bukatzeko. Bi galdera ingo izkitzuet. Anekdotarik, joan dien hiru urteotan, ibilbide honetan, kontatzeko modukorik behintzat. Ze bauka zai? Anekdota, ba, ez dakit, guk, nik beti kontatzen dut aritzen furgoneta, eta enbaten dizkiogun raiazoak. Gurasoak kontentu dituela. Jo, azkeneko diskoen... diskoen patu dugu, kreditotan, eskerrak ematen duen parte hortan, zein egiten dugu furgonetat aurkituko dugu laster, porque ez du asko jotzen eta eskerrak, ze dukagu ne furgoneti arraso markatuik, eta gura suena da, eta... Bestela nahi dutak ez dait. Gero bestela, baitare, lehenengo grabak eta izan zela hola, guretzako berezia, ze beran egin genuen, Maikelekin, baino... bi aste burutan egin genuen grabaketa eta bigarrenean lagunak etorri ziren eta hola etxe rural bat alkilatu genuen gainera etzen ostra bazen bazeukan kalitatea, ez? Eta ba hori, ba nik igandean grabatzen nuen, ahotsa grabatzen nituen eta lagunei esan nien du, ez etorri, oza, ez egin soinu askori, porque bederatzitan jaikitzen naiz eta ahotsa behar dut. Eta goizeko bostetan horri iritsi ziren volumenakin a tope, bakizu. Baina, bueno, oso ondo nik badut olako recuerdo polita. Eta hala bukatzeko, zerbait esan nahi duzuen entzuleri, Nafarroa guztin ikusiko dau? Esan, ba, Nafarroan, ez dakit zer. Euskal Herri nieke. Mundun, YouTube nengo da, asik mundura zalduko dau. Hotxin, mesedez. Hotxegin ez, jotzeko, baino... Ba, Nafarroan baitare badugula beste musika bat, ez? Ez oi eta hola elektronikoa den beste musika bat, eta animatzen dugula jendea gure musikare deskubritzeko. Zek, nintzen zerrik esan? Nik maskena, pues, ia hau aitzekoen o ikustekoen, ia animatzen dian aitzia gure musika, eta gio ia deitzen dain jotzeko, jozain tokitan gufaten gai, jozain tokitare bai gaztetxe, taberna, Herriko plaza, o lo que sea. Guk nahi duguna jo, eta listo, ia animatzen dian, gio, txeitia. Ba, zait, nik esateko dukana, ba, ia diskonta madela kandaita pare bat pixkate, oi, pues, esan du mekela emozionalia jo dainak, eta, ba, ez dait. Ba, animatzen dut jendea aitzia, eta pixkate, oi, gui, ez dait, modu batien oestien sendagarrin zegoen modu batien, ba, ia jendeai puntu hortain doa ailatzen zaio, no ez. Ba, songi eskerrik asko gazteek. Zuri. Rokanrola bain. We'll be right back.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.